Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur, 6 elkartetik Maite Ziganda izango dugu gurekin. Eta bestalde, Fermin Irigoyen Berriozargo kultur teknikaria ere etorriko da gure platora. Besterik gabe, has gaitezen gaurko edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Gobernuak gehienez 650 eurotik pasako ez diren alokairuko 382 etxebizitzetan babes ofizialeko laguntzak mantenduko dituela dio titularrak. Horretaz gain, landa eremuak gaur Iruñean 200 traktore mobilizatuko dituela ere iragartzen du azal honek. Eta bestalde, Vietnamen dagoen aingeru zaintzaile nafar batetaz ere aritzen da. Gai aldatuz, Amaia eta Torres iruzurragatik akusatutakoen ondarea handitu egin dela hauteman dutela jakinarazten du. Eta baita Ayusok Nafarroako identitatea defendatzen dutenei ez jakin deitu diela ere. Bukatzeko, gobernua PPren lan erreforma eraisten hasi dela ere nabarmentzen du portada honek. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Titularra, Iruñeko 382 etxebizitza sozialen kudeatzaileak 650 euroko gehieneko errenta ezartzea onartu duela da. Argazkiaren bidez aldiz, koronavirusaren zabalkuntza gelditu dela jakinarazten du. Horretaz gain, Orkoiengo talde eraso sexistagatik 4 kartzelaratu izan direla nabarmentzen du gaur Diario de Navarrak. Baita Iñaki Urdangarin baimen batekin kartzelatik atera eta tuteran izan dela ere. Bestalde, PP eta Ciudadanosen arteko koalizioa Euskal Autonomia Erkidegoan gerturatu egin dela dio komunikabide honek, eta Galizian aldiz urrundu egin dela. Kulturarloan, Nafarroako liburuaren munduko kolektiboek elkarrekin aurrerantz egin dutela azpimarratzen du. Horretaz gain, azal honetan, Iruñeak nekazaritza protestagatik egindako traktore karabana hartuko duela ere aipatzen da, eta bukatzeko, kiroletan osasunaren iraupenaren kontuetaz aritzen da. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak lakoak 2000 urteaz geroztik ez dituela osasunerako arriskutsuak diren industriak babesten dio. Argazkiaren bitartez aldiz, martxoaren 8irako greba deialdirik ez badago ere, borroka feministak ez duela etenik dio komunikabide honek. Horretaz gain, gaur PLA Espainiako Auzitegi Nazionalean agertuko dela dio, entregatua izan ondoren. Eta bestalde, Parlamentu txinatarreko sesioa koronavirusa dela eta atzeratu dutela jakinarazten du. Bukatzeko, emakume futbolariek konbenio kolektiboa lortu dutela ere nabarmentzen du azal honek. Berria ikustera goaz orain. Albiste nagusiak azpimarratzen duenez, krisiaren kudeaketa defenditu du Jaurlaritzak, akatsak aitortu arren. Horretaz gain, komunikabide honek beste albiste batzuk ere jasotzen ditu azalean. Hala nola, PLA Espainiaratu dutela eta gaur eramango dituela Espainiako Auzitegi Nazionalera. Edota Eliseo Gili lehenengo akusazioez gain, omisio delitua ere egotzi diola fiskalak. Martxoaren 8ari begira, grebarik egonez arren borrokak jarraituko duela nabarmentzen du. Bestalde, 2019an makina errimintak emaitza txarrak izan dituela jakinarazten du, eta 2020a gogorra izango dela. Kulturarloan, aurren kultur sormena bultzatzeko lehiaketak ez direla bide bakarra aipatzen du, eta horretaz gain, aurtengo zinegoak Ekai Lersundi gazte transari buruz eginiko dokumentalarekin hasiko dela ere jasotzen du azalean. Bukatzeko, kiroletan, Espainiako Futbol Ligako emakumeek lan hitzarmena sinatu dutela nabarmentzen du azal honek, eta gaur aurkeztuko dutela jakinarazten du. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Martxoaren 8an grebarik ez, baina kalera ateratzeko arrazoi asko izanen direla azpimarratzen du komunikabide honek. Bestalde, Nafarroako gobernuak Ebroko Ur Konfederazioari esan segurtasun neurri gehiago eskatu dizkiola ere jakinarazten du. Eta bukatzeko, Nafarroako gobernuaren eskutik pertsonak gara giza eskubideen aldeko zikloa iragartzen du. Aipatutako albisteetaz gain, Nafar gobernuak pertsonak gara programa aurkeztu du. Egun on guztiei eta eskerrik asko etortzeagatik. Buenos días a todas y a todos.
Sortu zenetik, bake, bizikiretza eta giza eskubideen zuzendaritza nagusiak oso gogoan izan du giza eskubideen alde lan egin behar dela hainbat eremutan eta hainbat publiko eta kolektiborekin. Giza eskubideak nahita ez bete beharreko arau esparrua baino zerbait gehiago dira. Esparru etiko eta politiko bat osatzen dute eta zuzendaritza nagusi hau eta gobernua orokorrean erabat konprometituta daude horrekin. Personak gara, Somos Personas programa 2017 geroztik giza eskubideen astean du bere hazia. Programa berri honen bidez, sensibilizazio jardueren bidez, giza eskubideak urratzen dituzten errealitateak azaldu nahi zaizkio gizarteari eta egoera horiei erantzuna emateko egunorokoan ahalegintzen diren persona, elkarte, kolektibo eta erakundei balio eman ere. Giza eskubideen alde lan egiten duten elkarteak oso presente egongo dira eta jarduerak askotarikoak izango dira eta beti izango dute herritarren inplikazio zuzen eta aktiboan eragiketa helburua. Memoria duten eskolak, bakearen eta bizikitzaren alde programaren bidez ikastetxea parte hartuko dute ere. Gainera, ekimen berriak Nafarroko udalerri eta eremu ezberdinetara zabalduko ditugu une oro toki entitateen parte hartzea eta elkarlana bilatuz. Egunon, pertsona gara, Somos Personas, urteko zikloari datorren astean emango diogu hasiera. Otsaileko azken astean zehar, zenbait jarduera egingo dira giza eskubideen defentsan lelopean. Anak aipatu duen bezala, giza eskubideen defentsan modu aktiboan lanean ari direnak jarri nahi ditugu erdigunean. Lehenengo jardunaldi honetarako, gainerakoetarako bezalaxe, elkarteen, ikastetxeen eta herritarren parte hartzea bultzatu nahi da. Proposamena anitza da eta ezagutza, hausnarketa eta konpromiso aktiboa eragin nahi ditu. El ciclo de las jornadas comenzará la última semana de febrero, la semana que viene. Las jornadas que se llevarán a cabo bajo el título En defensa de los derechos humanos proponen 3 actividades diferentes que quieren poner en valor a personas y a colectivos que trabajan de forma activa por defender los derechos de todas las personas. Dichas actividades pretenden impulsar la participación de asociaciones, centros escolares y ciudadanía en general. Y es de destacar que en la organización de las actividades de estas primeras jornadas del año han colaborado los ayuntamientos de Burlada y de Noain. 3 egun, otsailak 24, 26 eta 27 eta 3 jarduera, erakusketa bat, solasaldi mahai inguru bat eta tailer bat. Brigadas Internacionales de Paz eta Mundu Bat elkarteen eskubideak defendatzen bizitzea erakusketa Burlatako kulturretxean egongo da ikusgai otsailaren 24tik martxoaren 6ra. Otsailaren 26an Iruñeko baluarten ni aktivista, jo aktivista, solasaldian aktivista ezberdinen testigantzak ezagutzeko aukera izango da. Eta otsailaren 27an irantzulekue artista eta aktivistak giza eskubideen aldeko artibismoa tailerra eskainiko du Noaingo Lorenea zentroan. Ikusitzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur giro eguzkitsua nagusitu joango da. Goizeko lehen orduetan iparraldeko hainbat tokitan behe-hodeiak agertuko dira eta barnealdean lainoa ere sortuko da. Orduak igaro ahala hodeiak gutxitu joango dira eta eguzki giroa gailenduko da. Arratsaldean erdi mailako hodei eta goi hodei batzuk agertuko diren arren. Hotzetik hasi dugu eguna, zeropeko balioekin barnealdeko hainbat txokotan, baina eguzkiaren laguntzaz temperatura maksimoak pixka bat igoko dira. Hego-haize ahula ibiliko da goizean eta arratsaldean haizeak ekialdera egingo du kostaldean. Bihar ostegunean giro eguzkitsu eta egonkorrarekin jarraituko dugu. Hego-haizea biziago ibiliko da eta zerua hodei gutxirekin agertuko da ia egun osoan. Arratsaldean haizeak ipar-mendebaldera egingo du eta horrekin batera hodeiak ugaritzen hasiko dira ipar partean, bereziki gauean. Temperatura beste pixka bat igoko da, 15 graduak gaindituko dira kostaldean.
Goizean goiz, hotz egingo du berriro, baina aurreko egunean baina gutxiago. Goazen orain gaurko eguneko efemerideak ikustera. Gaurko egunez, 1473 urtean, Nikolas Koperniko astronomoa jaio zen. Gainera, otsailaren 19an ere, baina 1980ean, Bon Scott ACDC taldeko abeslaria hil zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, baina 1987an, Deng Xiaoping Txinako presidentea hil zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Galarko zendearekin hasiko gara, larunbatean inauteriak ospatuko baitituzte. Arratsaldeko 5:00 pilotalekuan Prospero teatro taldearen eskutik familiendako 2 orduko animazio eta jolasen ikuskizuna egongo da. Eta ondoren 7:30 txistor jatea. Beranduago afaria izanen da Galarko elkartean eta bukatzeko goizeko 3:30 arte mozorro dantzaldia egongo da. Inauteriak alde batera utziz, martxoaren 29erako Belaguara txangoa antolatu dute eta igandera arte eman daiteke izena kultura, kirola eta euskara batzordekideen bidez. Txango honetan iraupen eskian edo elur erraketekin ibiltzeko aukera izanen da eta goizeko 8:30 izango da irteera eta 5:30 itzulera. Prezioak eta egitaraua webgunean kontsulta daitezke. Eguesibarrera pasako gara orain. Kirola eta berdintasunaren 4. jardunaldia ospatuko da martxoan. Jardunaldi honen barne, ibilketa nordikoa eta igeriketa teknika hobetzeko ikastaroa egongo dira emakumeentzat. Baita ama alabendako golfa ere. Jarduera guztiak doakoak dira eta martxoaren 4 arte eman daiteke izena kiroldegietan edo online. Bestalde, apirilaren 15ean, maiatzaren 6ean eta ekainaren 3ean, 7 eta 12 urte bitarteko aurrentzat irakurketa kluba egongo da gaztelaniaz 5:00 6:30 Sarrigurengo Oihanburu aretoan. Klub honetan parte hartzeko apirilaren 7 baino lehenago eman behar da izena eta 10 euro ordaindu beharko dira. Horretaz gain, udalaren hirigintza plan orokorra nola egiten den jakin eta iritzia eman ahal izateko herritar tailerrak eginen dira eta online egin beharreko izen emate epea zabalik da. Eguesibarreko agenda kulturalari dagokionez, asteburu honetan azoka modernista egingo da Sarrigurengo Errege Bardea kalean. Ostiral arratsaldean, zirku kale jira, azoka irekitzeko pregoia eta aurrentzako jolas tradizionalak egongo dira. Larunbatean, zirku kale jira, jolas tradizionalak, burbuila erraldoien tailerra, fantasiazko pertsonaiak, buruhandien kale jira eta suzko ikuskizuna izanen dira. Eta bukatzeko igandean, zirku kale jira, jolas tradizionalak, burbuila erraldoien tailerra, fantasiazko pertsonaiak, buruhandien kale jira, aurrendako ipuin kontaketa eta zirku kale jira egongo dira eta ordutegiak udalaren web orrian kontsultatu daitezke. Gainera, igande honetan, zineklubak antolatuta Billy Elliot filma ikusteko aukera ere egongo da udal liburutegian arratsaldeko 5:30 eta sarrera librearekin. Iruñako berriekin bukatuko dugu. Auzoko poliziak herritarrengandik are hurbilago egon nahi du. Horregatik, hilero emanen die arreta auzotarrei Zibibox sareko zentroetan, non herritarrek zuzenean helarazi ahal izanen baitituzte haien iradokizunak, eskariak eta proposamenak. 2019an zerbitzua hiriko auzo guztietara hedatu zen eta ia 4.000 jarduketa egin zituen, heren bat Sanduzelai eta Buztintxuri auzoetan. Komunitate poliziako taldea 2017ko martxoan eratu zuten, udaltzaingoaren hurbiltasun eta prebentzioko arloaren organigramaren barruan. Loturazko udaltzainak erreferentzia gisa hartuta, udalak komunitate poliziako proiektu pilotu bat abiatu zuen Sanduzelain, Donibane, Ermitagaina, Mendebaldea eta Etxabakoitzen. Proiektu hori izan zen abiapuntua legegintzaldi honetan Iruñeko auzo guztietara zabaltzeko. Komunitate poliziaren helburua da bitartekari lanak egitea auzoetako auzotar, elkarte eta kolektiboen eta udaltzaingoaren naiz auzo bakoitzeko zinegotzien artean. Beti ere, arazoak polizia bitartekaritzaren ikuspuntutik konpontzeko asmoz
eta gainerako udaltzainentzat bitartekari eta informazio iturri gisa baliatuta. Polizia horiek sarritan bisitatzen dituzte ikastetxeak, zentro komunitarioak, auzo elkarteak, eta auzoan daude etengabe bertako ehun sozialarekin eta auzotarrekin harremanetan, eta gertatzen diren gorabeherak aztertu eta baloratu eta ekintzak proposatzen dituzte. Udaltzaingoak berezkoak dituen funtzioak betetzen dituzte, auzo zinegotziei laguntzen diete bileretan, haien eskumenekoak diren gaien inguruko aholkuak ematen baitituzte. Gatazka egoeretan ekintzak ezartzen dituzte, eta berariazko arazoen inguruko jarraipena egiten dute. Gaur egun, 8 kidek osatzen dute komunitate poliziako taldea, inspektore orde batek, lehen mailako udaltzain batek eta 6 poliziak. Proiektu pilotu hau Iruñeko 3 eremutan abiatu zen, eta 2019ko azaroan hiriko auzo guztietara zabaldu zen. Baliabideak banatzeko hainbat faktore aintzat harturik, besteak beste biztanle kopurua eta banaketa geografikoa. Orain Maite Ziganda dugu hemen gurekin, 6 asoziaziotik. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ongi, pozik hemen egotearekin, berriro, zuekin. Eskerrik asko etortzeagatik. Bai. Eta ezagutzen ez duen jendearentzat, zer da 6 asoziazioa? Begira, 6 elkartea orain dela 20 urte sortu zen. Orain dela 20 urte Iruña herrian iaia ez egoen etorkinik, eta orduan, bapatean, irakasle desberdinak nabaritzen ari zuten etortzen zirela. Etorkinak beren klaseetara. Gutxi ziren, orain dela 20 urte, esen ohikoa, kaletik joatea eta beste koloreko pertsonak ikustea esen ohikoa. Orduan irakasleak kezkatutak zeuden, beren erritmo, beren herrialdetatik etorriak ziren eta beren eskolako ritmoa desberdina zen edo materia, orduan elkartea sortu zuten laguntzeko eskolako tareak egiten eta Urteekin ikusi genuen, elkarteko lagunak aztertzen joaten ziren urtero, eta ikusten zuten behar zutena esela bakarrik eskolako tareekin laguntza baita. Azkenean, nerabe batentzako ikasketak izatea ala ez izatea asko markatzen du. Orduan, horretan baita jarraitzen dugu. Baina ikusten genuen, zuk zure eguneroko arazoei aurre egiteko garrantzitsuena dela zuk ongi egotea. Zer gertatzen da elkartera etortzen diren nerabeekin? Gehienak bere ama, jarriko dizut adibide orokorrena. Bere ama nerabea zela, gaztetxoa zela, nini bat izan zuen, edo 2 edo 3, ama da, eta batean esaten du, ez daukat hemen etxerik, ez daukat ezerrez, joango naiz Espainiara, Ameriketatik asko etortzen dira horrela, Espainiara joango naiz, dirua egingo dut, urte batez egongo naizan, ama, esaten dio bere amatxori, ama, zaindu nire niniak, eta urte bat pasata bueltatuko naiz. Eta usten ditu hor, 6, 5, 4 edo jaio berria den ninia. Etortzen da ona eta ikusten du, hemengo errealitatea ez dela urte batean dirua egin eta kostatzen dela. Eta 2 urte, 3 urtez egoten dira, lan, edo ezin duten lanik egin, ez daukatelako baimena, edo, azkenean pasatzen dira 10-15 urte, eta han niniak utzi zituen, orain nerabeak dira, eta batean amatxoa esaten du, ekarriko ditut, erreagrupazioa egiten du. Eta ekartzen ditu bere seme-alabak, zer gertatzen da, seme-alabarentzako bere amatxoa izan dela amona, berarekin izan duen berezitasuna berarekin dago. Eta batean ez ezagun batek esaten du, nirekin zatoz, zu nire semea zara, benetan, nirekin bizitzena, beti danik izan dut hor nire buruan, zurekin bizitzearena eta ekarriko dizut. Eta orduan erabeak triste daude, bai? Hasieran etortzen direnean, urduritasuna amatxo ezagutuko dut eta hor badaukate gogo pila, baina gero asteak pasata eta zailtasunak ikusita bizirik azten dira, doluan sartzen dira. Orduan elkartea horri egiten dio aurre. Beren doluari aurre egitea, indarra hartzea,
eta hastea praktikatzen erlazioetan. Orduan elkartzen gara da gizarte txiki bat bezala. Hasten dira hemengo jendearekin erlazionatzen, horretarako voluntarioak etortzen dira, berez pasaden kurtsoan 170 voluntario egon ziren, gutxi gora bera 5 ordu astean ematen dutela. Eta hor, sortzen diren, ezagutzen dira, gero voluntarioak badaukate formakuntza jakiteko nola lagundu, etorri berriak direnei, eta gutxinaka jaten dira indarra hartzen. Karo, batean, hasten dira ja, izaten lagunak, nerabe batzuk esaten diet, zer egiten duzu errekreo orduan? Eskutatzen naiz hor, etxe baten, eta pasatzea denbora, ez daukate lagunik, eta batzutan bere naiz eta Ameriketatik etorri, bere hitz egiteko modua batzutan ez dira gaizki ulertuak edo ez dira ongi, eta da oso esfortzu asko egin behar dute. Orduan, zailtasun, elkartera etortzen dira eta hizkuntza ezagutzen ez dutenak laguntzen diegu hizkuntza ezagutzen, eta baita jolasak egiten ditugu, erlazionatzeko, beldurrak kentzeko, tristurak kentzeko, hori da gure lana. Nola egiten dugu? Alde batetik talde txikitan, eta hor eskolako tareak bereintzako oso garrantzitsua da. Orain arte igual herrialdeetan nota onak ateratzen zituzten, eta batean hemen ezer ez atera. Eta oso urduri jartzen dira orduan. Lasaitasuna transmititu, konfidantza eta esan, igual aurten adaptazio egin behar duzu, baina gero hartuko duzu. Berez, igual, orain etortzen dira, orain dela 5 urte egon zirenak, unibertsitatean daudela eta etortzen dira kontatzera, unibertsitatean nago oso ongi, gogoratzen pilo zuetaz, eta hori guretzako eta voluntarioentzako jartzen dutela bere maitasun guztia horretan, bereientzako da, hori, batean, jartzen zela. Dutenak, zerbaitetako baliogarria izan dela, hori da, bai. Orduan, talde txikitan elkartzen gara eta baita aisialdiko taldeetan. Orain adibidez ostiraletan elkartzen gara eta, karo, helburua zein da? Helburua da ahal bezain denbora gutxien egotea sei elkartean, bai? Gure helburua da, beraiek, beren bizitzen diren zonaldean, adibidez Berriozarrekoak badira, Berriozarreko taldeetan, gazte taldeetan, edo futbola dutela maite, futbolako taldean parte hartzea, edo antzerki taldean, ezagutzea horretarako bakoitza, neska mutil bakoitza ezagutzen dugu, esaten digute zer duten maite, eta gero joaten gara bilatzen, non, alduten gero parte hartu. Ez da erraza, azkenean hemen gure lagunartekoa antolatzeko batzutan pixka bat itxia gara. Ulertzen dut nik ere horrelakoa naiz. Ni nire herriko lagunekin ateratzen banaiz parrandara, eta nik nire herriko lagunekin badukat historia bat, baditugu gure moduak erlazionatzeko, ulertzen gara iaia hitz egin gabe, batean pertsona berri bat etortzea, niri ere esfortzua ematen dit, egon behar naiz, bere ratu guztian, moduz, begira, farra egiten dugu honengatik, baina nik uste dut, batzutan pertsona ezberdinak etortzen dira elkartera, nola laguntzen aldudan, nik uste dut laguntasuna hor dago, egunerokotasunean fijatzea, etorkinak ona etorri direla hemengoak izateko, eta ze garrantzitsua da hemengoak sentitzea, eta horretarako nik uste dut ardura bion partea dela, bai hemengoak betidanik bizi garenak edo ez betidanik, baina eta etortzen direnen esfortzua, eta horretan gaude, bai. Eta zenbat neraberekin zaudete momentu honetan? Begira, elkartea azken hilabetetan asko handitu da. Zuek ere eman duzute berria, etorri dira azken urtean gehien bat Marruekosetik, baina baita Afrikako herrialde desberdinetatik, 15, 16, 17 urteko familiarik gabeko semeak. Familia badute, familia beren herrietan geratu da, eta beraiek etorri dira bakarrik. Normalean pasatzen duten bidaia ez da oso atsegina, eta batean Nafarroara etorri dira, orain uste dut 175 nerabe inguru, adin txikiko hauek. Familia gabekoak, orduan Nafarroko gobernuak, bai edo bai, tutela hartu dute, eta Nafarroko gobernuak eskatu zigun beren integrazioa, formatu honetan laguntzea.
integratzen, parte hartzen beren zonaldea dauden gauzekin. Orduan, batean, normalean urtean atenditzen genituen 200 nerabe inguru, eta pasaden urtean bikoitza edo gehiago. Eta orduan, elkartea handitu behar izan da, voluntario gehiago, langile gehiago eta nerabe gehiago. Eta badituzue baliabide nahikoa nerabe guzti hauek atenditzeko? Bueno, Nafarroko gobernuak lagundu digu, ez? Beharrezkoa da. Aldaketa garrantzitsua izango zen. Bai, eta gainera, ez da etorri eta jolastu. Bakoitza dauka bere izena, abizena, dauka bere helburua, oso desberdinak dira denak. Guk kanpotik ikusita ikusten dugu denak berdinak direla, ez? Baina ez, bakoitza begiratu zure familian, ez? Zure familian, lehenguzinak pila ditut, eta bakoitza daukagu helburu desberdina edo gustatzen zaizkigu gauza desberdinak, kasunetan berdin, ez? Naiz eta Marruekosetik etorrik dena desberdinak dira, ez? Orduan, orain horretan gaude, ez? Hasierak ez dira errazak, hori nik uste du leku guztietan ulertzekoa dela, eta, leku batzutan, orain ja ez gaude bakarrik Iruña herrian, Sakanaldean gaude, Tuteran, Herriberan, orain Lizarraldean, hasierak ez dira errazak, eta esaten genuen bezala, sei elkartea ez da oso ezaguna, eta, kostatzen da. Baina egiten duguna oso ondorio polita dauka, eta, horretan gaude. Eta gutxi gora bera, nerabe bakoitzak zenbat denbora behar du ongi moldatzeko? Gurea dela doluan, dolua aurre egitea. Gure zerbitzua da prebentziorako. Hau da, lehenago joaten gara aurretik, ez izateko gehien bat gaixotasuna hori, buruko gaixotasunak. Orduan, aurreratzen gara horri, prebentzioa egiten dugu. Berez, nerabe batek gaizki badago, hori bideratzen dugu beste zerbitzu, egokiagoa den zerbitzu batera. Baina, migratzeko dolua pasatzeko gehiena 2 urte dira. 2 urtetan doluari aurre egin ez diona, da beste zerbait daukada. Baina normalean, nerabe hauek nire seme-alabei esaten diet, pilak jarri. Zelako baliabideak, bizitzarako baliabideak, ez dakit nola, kudeatu dituzte, baina normalean gaitasun pila dauzka, erraztasun pila daukate, amoldatzeko eta gogo pila, hemengoak izateko. Orduan, normalean betetzen dute, 2 urte batzutan, igual urte batekin oso ongi daude, eta esaten diogu, primeran, hala, parte hartu zure herriko edo zure zonaldekoak, horretan daude, ez? 2 urte, gutxi gora bera, migratzeko dolua ari aurre egiteko. Gero, batzuk parte hartzen dute egiten dira monitoreak, ez? Pasatu dute bere prozesua, eta oso jarrera ona edo gogotsu daude beste etortzen direnei laguntzeko, orduan orain 26 gaztetxo, nerabe, daude harrera ematen etortzen direnei. Orduan, beraiek prestatzen dituzte gehien bat hori ostiraleko edo larun bateko jarduerak, orain hasi gara mendi taldearekin, eta hor antolatzen dute monitore hauen artean eta voluntarioen artean, eta esaten dute, larun bata honetan joango gara mendi honetara. Gauza da, garrantzitsuena da, ez izatea joango gara, ez dakit mendira, autobusa hartu, zailtasunak ez murriztea. Beraiek larun bata batean esnatzen direla, kapazak izatea berein kabuz egiteko. Autobusa publikoa erabili bila bezak hemen Iruña herrian, baina hori baina ez izatea oso mendi gogorra edo hori, joan bazarela beste puntara. Gero, adibidez, mendizaleak direnak animatzen ditugu parte hartzera beste menditaldeetan. Daudela, pila, Iturramako menditaldea. Gainera, han daudenak bere urteak dira pizka bat helduagoak, baina bere gintzako, horrelako nerabeak egotea oso, ez? Orduan, animatzen ditugu gero parte hartzera, horretan. Eta zuek, voluntarioak, badago, elkartzen dituzu ere beste jende nerabearekin, hemengoekin, esan nahi dut, zuek adin desberdintasuna egongo da, orduan, zuekin adiskidetasun hori sortuko da. Baina gero, beraien adineko jendearekin, igual komplikatuagoa izango da. Voluntarioak,
interkulturalidadea baita horretan dago. Osea, voluntarioak dira, osea, sei elkartea da oso elkarte polita. Ze badaude 21 urteko voluntarioak eta 75 urteko voluntarioak. Eta gainera bakoitza, osea, ingenieritza edo, osea, barietate pila, bai. Bueno, 150 pertsonen artean, ez? Bai. Baina lan egiten dugu, adibidez, elkartzen gara scout taldeekin, talde desberdinekin. Bere urtekoak direla, eta baita baten bate gustuko badu horrelako abenturak izatea, bueno, scout talde batean, parte hartzeko elkartzen gara noiz behinka eta beraiekin jarduraren baten bat egiten dugu. Berez orain martxoan Javiera da, egiten dugu urtero, hor daude jesuitak, usten digute gainera Javierren loa egitea, eta hor elkartzen gara beste nerabe desberdinekin, eta hor sortzen dira beraiek ere ikusteko, ez da zaila, bakarrik nahi izan behar da, eta zure burua pentsatzea zuk balio duzula, eta interesgarria zarela, eta erlazionatzea ez da zaila, bakarrik da nahi izatea, bien partez. Orduan elkartzen gara. Gero orain, badaude bi eskola, badago aprendizaje servizio, eta nerabe desberdinak, orain adibidez burura etorri zait Sagrado Corazón, hemen Iruñeko Sagrado Corazón, badaude nerabe desberdinak, batxilergoa ikasten dutenak, eta etortzen dira gurekin jolastera, aktibitate desberdinak aurrera eramatera. Orduan hori da gure helburua elkartzea, osea, gizarte txikia sortzea, hori zertarako erlazionatzeko eta ikusteko hemengoak nola erlazionatzen gara, zer egiten dugu, zertan hartzen dugun parte edo, hori da helburua. Zuek laguntzen dituzu, pixka bat? Bai, beti, bai. Harreman horiek sortzeko orduan. Bai, azkenean, beraien lehenengo erlazioetan, ni zi elkartean hasi nintzenean lanean, mutiko batek sartu zen mutiko bat bulegoan eta ez zidan begiratzen aurpegira. Eta orduan joan zenean esan nion lankideari, baina zer gertatzen zaio gezurretan edo ez du begiratu aurpegira, eta orduan berak esan zidan, eske bere herrian aurpegira begiratzea bera baino helduagoa den bati oso gaizki ikusita dago, errespetu falta da. Karo, baina ni informazio hau ez badut, nik kaletik noa eta norbait paratzen badit eta ez badit begiratzen, niri zer etortzen zait burura, honek edo gezurretan dago edo zerbait izkutatu nahi du. Zergatik, nire baloreak horrela direlako. Orduan, garrantzitsua da, lehenengo erlazioetan gauza hauek jakitea, eta partekatzea, begira, hemen, hitz egiten dugu horrela, honengatik, nire herrian egiten dugu, eta hor, batean, deskubritzen dituzun gauzak, batean ez duzu, begira, hori daukat erantzuna, zergatik diren horrela, edo zergatik bere herrialdean, Bolivian, familian, beraien familia modua, igual beste familia modu bat da, edo erlazionatzeko beste modu bat, edo zigorrak jartzeko, badauka zergati bat, orduan, batzutan ulertzea edo denbora izatea edo gogoak izatea beste pertsona ulertzeko eta onartzeko eta aurrera jarraitzeko, gero egiten dira hemengoak, ahazten dute, badaukate hor barruan barneratuta beren baloreak, baina oso ongi moldatzen dira, bai. Eta guk aiei buruz gehiago jakiteko, zer egin beharko genuke zure ustez? Ni nerabe izango banintz, parrandagunetan, galditu edo interesa jarri, edo ni institutoan egongo banintz orain, ikusiko banu neska berri bat, eta lagunik gabe, baina oso lotxatia eta etorri berria dena, eta kostatzen zaiola, nerabeak oso lagungarriak dira, hori egia da, batzuetan hitz egiten dugu pixka bat gaizki beraietaz, baina niri asko gustatzen zaizkit nerabeak, ze nik uste dut daukatela hor justiziaren, justizieroak dira eta saiatzen dira, baina nik ulertzen dut azkenean esfortzua dela esfortzua eta erderaz edo euskaraz hitz egiten ez duen batekin hor egotea, zuk nahi duzu atsedenaldian zure lagunikin egon eta orduan, ezin dugu imaginatu, neska mutila hauentzako ze garrantzitsua den guk interesa jartzea horretan, eta denbora ematea eta pazientzia izatea. Nik uste dut hori izango zela klabea, eta etorri diren neska lagunei ere pazientzia izan behar dutela, baritak ez dira existitzen, magia existitzen da, baina, horrela da,
eta egun batetik bestera ezin duzu ezin duzu espero bai, gauzak poliki sortzen dira, lagunak izango dituzte, bere bizitza hartuko du forma, baina pazientzia izan behar dute. Hala ere, aurre iritziek, suposatzen dut oraindik ere traba handia egiten dutela. Bai. Begira, nian nengoen pentsatzen, un dia gezurretan zegoela. Eta orduan, nila, zizaz, Bai, gero voluntarioak elkartzen dira, egiten dugu, egin behar dugu, orain lokal berria hartu dugu, eta eraman behar genituen gauza pisutsuak. Orduan, etortzen dira bere ala laguntzera, oso lagungarriak dira. Gogoak daukate gauzak egiteko. Herrialde gehienetan ez da hemen bezala. Herrialde askotan, adibidez, orain etortzen zait burura Honduraseko mutil batek, 4 urtekin ja lanean dago. Lan egiten du bere etxean, laguntzen du hemen, 4 urtekin, laguntzen baduzu egiten du segun eta zer, jaten zara, ez dago, ez da egiten. Baina aitona, amonak, bai horrela egiten zutela. Bereia daukate, gure aitona amonen funtzionamendua. Orduan, torri zen eta prest egiteko. Karo, bera gainera, 16-17 urte daukatenak, oso zaila daukate hezkuntza sisteman sartzeko eta ezin dute lanik egin. Orduan, ezer gabe egotea ez dute ongi eramaten. Orduan, beraiek beti lagungarri. Eta etortzen ziren eta voluntarioak ikusten zuten, baina ze langile, ez? Batzuetan pentsatzen dugu ez direla langileak, ez dakit, aurre iritzi horiek izten diete baitateak beraiei, edo ez direla kapazak atzo atzerki bat izan genuen, eta egia da, oso gutxitan ikusten ditugu, segun eta zen lanbidetan, zu instituto bat egiten bazara, oso gutxitan ikusten duzu indikan kolorezko emakume bat, irakasle. Indikan ikuste dut, bai, murriztuak ditugula, beraien parte hartzeak. Eta beraiek, pertsonak dira gu bezala, Baliagarriak direla, gauza guztietan. Bai, baina igual aurreiritziak izten diegu, ateak edo, ez dakit. Hemen uste duzu hori aldatzen ari dela? Irekitzen ari garela, igual pixka bat, edo zerbait aldatzen ari dela? Hombre, aldatu da, 20 urtetan, hasieran. Orain, karo, batean etortzen dira 175 nerabe, hauetako nerabeak, familia gabekoak, eta nik ulertzen dut, nik Alemaniara joaten banaiz, eta mundu guztia inorez dauka denborarik, mundu guztiak horrek eta presaka, eta inorez ez ditu lertzen, eta ez daukate denbora, ni laguntzeko, eta ikusten dut Nafarroako talde bat, edo Euskaldun talde bat, eta azten dut ni zurekin, eta elkartzen gara. Karo, hemen zer ikusten dugu, getoak egiten dituzte, ez dute elkar erlazionatu nahi, gauza ez da horrela, oraindik jarraitzen dugu diskurtso horrekin. Zu pentsatu, gainera, gure aitona amonak, edo gure izeba osabak, joan behar izan zuten kanpora lan egitera, eta nolakoa izan zen, zen izan erraza. Baina zer pentsatzen zuten beraietaz, eta nola hori izten zieten baita, ateak edo... Oraindik bai, badago, baina Nafarroa asko aldatu da. Orain dela 20 urte, ez genuen etorkinik, eta orain interkulturalitasuna hor dago, Eta nik uste dut, adin txikikoak ja horretan bizitzen ari direla, beraien egunerokotasuna da, kultura anitzeko pertsonekin erlazionatzea. Baina gu oraindik, igual adin gehiago daukagunak, oraindik hor, buruan daukagu, hori, errealitate horretan ez garela bizi txikitatik eta kostatzen zaigula, Orduan oraindik kontzientziazio lana... Bai, nik esango nuke baietz, bai. Edo gutxienez bakoitza pentsatzea bere buruan, nola gustatuko litzaioke, orain ez dakize Txinara joaten bada, ez dakit Txinara, edo nola gustatuko litzaioken harrera ematea, ez dakit. Nik uste dut bakoitza bere bapatean, pentsatzen baduzu zure... Zure burua bere lekuan jartzen baduzu. Bai, nik uste dut hori baliogarria dela edo usten dugu, laguntzen digula, horretan. Aipatu duzu Javier Adarena, eta horretaz gain, orain etorkizunean horrela epe motzean, baduzu beste zerbait pentsatzen? Begira, guk funtzionatzen dugu eskolako kurtsoa bezala. Orduan, lehenengo 3 hilabetetan, gehiago, lagunak ezagutzeko, mutil lagunak ezagutzeko, nolakoak diren, ikusteko, sortzen joaten dira taldeak,
Eta orain, urteko lehenengo hilabetetan, aurrera eramaten ditugu beraien afizioak aurrera eramatea. Orain badaude ostiraletan antzerkia prestatzen ari dute, antzerkia gustuko dutenak, eta berez parte hartuko dute, urtero parte hartzen dugu Gozamenez programan badago lehiaketa, profesorretan parte hartuko dute. Korto bat egiten. Bai, labur metraia, hori da. Labur metraia egiten dugu urtero, sexualitatearen inguruan, baita ematen digu aukera, sexualitatearen inguruan hitz egiteko, lantzeko. Gainera oso voluntario, bera antzerkian oso aditua da eta laguntzen digu eta oso ongi. Gero beste batzuk asko maite dute futbola, baina baita saiatzen gara beste bereik ezagutzea, ez bakarrik futbola, baizik eta badagola saskibaloia, badagola atletismoa, badagola aukera pilo, eta ez bakarrik futbola, baina badago futbol talde bat, Fundación Osasunak gainera laguntzen digu, talde bat ari du eskola, aurrera eramaten talde batekin, eta gero beste batzuk egiten dute baita futbol partiduak, badaude beste batzuk maite dutela, dantzatzen maite dutela, eta askotan joten gara, adibidez, Gaztediaren etxera. Gaztediaren etxea, gainera, Nafarroako leku gehienetan badaude, gaztetxeak, eta parte hartzen beraien ekitaldietan, baina oraingoz, egiten dugu gure dantza taldea, afizio hartzen dutela, ongi daudela, eta ez digu, badago talde hau, parte hartu, Eta orain kurtso bukaeran, ateratzen garela kanpora, beste baliabideekin erlazionatzera. Eta berez, badaukagu oso gauza polita, apirilan, almadiak direla eta jaisten dituztela Burgin, hango elkartea, almadiren elkartea, urtero aste bat lehenago cross bat antolatzen dute, eta aurten erabaki dute crossaren ateratzen duten dirua, urtero elkarte bati ematen diote, eta aurten 6 elkarteari emango diote. Orduan, oso pozik, oso eskertutak, eta esan genuen, diru horrekin hartuko ditugu autobusak, eta joango gara korrika egitera, crossean. Eta gauza pila, horrela... Sortzen joango diren... Bai, hori da. Bai, sortzen joaten dira, eta gehien bat kontutan izan. Beraiek maite dituzten gauzak edo behar dituzten gauzak, beraien beharrak eta interesak da gure oinarria, kasu egin eta hortik egin. Eta etorkizunera begira, nola ikusten duzu egoera? Etorkizunera begira nik ikusten dut sei elkartea itxita, gure gizartea oso gizarte inklusiboa eta ulertu dugu, gure kalean etortzen bada etorkin bat, harrera eman behar diogula eta lagundu, lehenengo hilabetetan, nik ikusten dut horrela, sei elkartea itxita eta oso harrerako gizartea. Baina horretara hilegatu arte, nik uste dut oraindik badaukagula lana. Oraintxe bertan berez, sei elkartean badaukagu itxaropen zerrenda, gutxi gora bera 50. Mutil lagun daude hor ezin dutela parte hartu, ez daukagulako aukera, saiatzen gara taldeak kalitatezkoak izatea, jende asko atenditzea, baizik eta atenditzen duguna beretekina ona izatea, bere doluari aurre egitea eta hori, orduan, badago lana, sei elkartea ezin du, hainbeste lanarekin, eta nik animatzen dut, hemendik jendea, edo sei elkarteko beste bat sortzera, edo pentsatzera, nola beren, hori, Zera aportatu dezakeen, Hori da, nik zera aportatzen aldut, etorri berriak diren hauei. Eskerrik asko, maite hona etortzagatik, eta guztion inguruan hitz egiteagatik. Eskerrik asko zuei, hurrengora arte. Orain Fermin Irigoyen dugu hemen gurekin, bera Berriozargo kultur teknikaria da. Kaixo, arratsaldeon, Fermin. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ongi. Oso gustora zuen artean. Inauteriak prestatzen, heltzear daude? Bai, asteburu honetan badugu, orduan hortan buru bela sartua. Eta ze berezitasun dute Berriozargo inauteriek aurten?
Badira bi kontu, alde batetik, azken urte hauetan bezala, Txolin personajearen inguruan egiten dugu maskarada edo montajea, hori batez ere ostiralean Berriozarko Alde Zaharretik Artikaraino joango dena, eta larun batean berriz bestelako formatoan hiri jauteri gisa eta gehiago juergarako eta beste giro batean egiteko. Eta aipatu duzun Txolin pertsonaia hau nor da edo bakarrik hemen Berriozarren egiten da? Bai, hause izan zen personaje bat Napoleonen tropek estatu osoa okupatu zutenean, pertsona batzuk matxinatu ziren okupazio horren kontra. Horien artean gure Txolin hau. Felix Araza izan bazuen izena, eta jaio zen Berregoitin, hemen ondoan. Eta gero ezkondu zen Artikan Zolin etxeko neska batekin. Hortik datorkio Goitizena, Txolin hori. Eta bertako alkatea ere izan zen. Orduan duela, ez nago ziur, baina 20 bat urte, aukeratu genuen gure ihauterietako protagonista izango zela. Bazituen ezaugarri batzuk oso kuriosoak eta personaje bitxia interesgarria egiten zutenak. Alde batetik, gerrilleroa zela, matxinatu zen, arma hartuta, eta ihauterietarako bada nahiko potentea ezaugarri hori. Beste bat ingurukoa zela, eta beste batzuk badakigu juergazalea ere izan bazela, eta euskaldun peto-petoa. Ari gara 19. mendearen hasieran, eta horrek, badituko dokumentu batzuk, adibidez, Esposiminak berari buruz esaten zuena, bazela euskaldun itxi-itxia zela, garai horietan hemen. Eta Iruñan ere, tropa frantsesen burua, Reie kontea zena, bere garaian, atera zuen bando bat, non bere buruari prezio jartzen ziola. Eta atera zuen euskaraz. Orduan, horrek esan nahi du, bestela jendeak ez zuela ulertuko. Orduan, baita ere, pentsatuz, garaiko euskaltegian aukeraketa hori egin zela, euskalduna izatearena oso argudio ona zen ihauterietako personajea hause izendatzeko. Hortik gero, bere inguruan antolatu da nolabaiteko maskarada, konpartsa, personaje batzuk. Bere laguntzaileak txatxoz margotzen direnak ihauterietan gaudelata, eta gero arerioak ere frantsesak, gabatxoak dira. Eta ateratzen dira, eta horien arteko antzesten da nolabaiteko talka edo borroka edo. Dantza bat, kanta eta dantza egin zen Txolin inguruan, eta hortan antzesten da pikin bat dantzaren bukaeran nola frantsesek bahitzen dute eta izaten dute borroka jendearekin, dantza horretan bertan ematen da borroka hori. Eta personaje hauek izango dira ostiralean, arratsaldeko 7:00 Berriozarko Alde Zaharretik Artikara joango dena. Hori guztia ibilbidea egiten da mendiz, mendian zehar. Orduan, ilunpean eta mendiz eta horrek, izaten du bere sarma. Eguraldiaren arabera ibiltzen gara, baina oso kontu polita eta gero eta jende gehiago joaten da. Bai Berriozartik, bai Artikatik, eta horre egiten duguna bada Artikara joatea, gogoratuz, hau Ardikako alkatea izan zela. Eta orduan ere elkartzen zarete, herritarrak suposatzen dut, bitokietakoak? Bai, batez ere azken urte hauetan Artika onditu dela nahiko eta familia asko seme-alabekin mozorratzen dira, dantza eta kanta ikasi, eta bukaera egiten dugu Artikako frontoian, eta hor dantza eta azken finean ezinbestekoa askaritxo bat prestatzen dutela bertakoek, eta oso momentu polita izaten da. Eta orduan mozorroak zeintzuk dira gehien bat, txatxoenak? Batez ere txatxoak, hori izaten dira Txolinen laguntzaileak edo bere konpartsakideak, gero gabatxoak ere badira, eta gero baita ere irekia dago beste dozeinek nahi duen mozorroa jartzea. Horrekin batera badugu ere zanpantzar, bi talde, handiak eta txikiak, horiek ere ateratzen dira, mendiz bueltatxo hori laguntzera,
eta gabatxoak batez ere mendian ateratzen dira lekuzehaz batean nolabaiteko enboskada egiten eta hortan bengalekin eta oso momentu politak izaten dira. Eta zein tokitan da hori esan Horiek, bai, enboskada da, ezin da iragarri. Bai, ibilbidearen zehar ez dela horren luze, bertan momentu batean bengalekin eta hor aritzen dira txolinen kontra. Eta gero, larun batean baduzue ere egun osoko programazioa, ezta? Bai, goizean batez ere aurrei begira, 11etan hasiko da aurten, eta bertan zanpanzar txikiak parte hartuko du, eta txolin eta reie kontea, nolabait bere etxaila da zena, bi panpin aterako dira eta buelta bat emango dute herriko karriketatik. Gero 12etatik aurrera aurrendako jolas partizipatiboak izango dira, hemengo aisialdi edo begirale talde batek prestaturik, eta hori izango da goizeko formatua, batez ere aurrei begira. Eta gero hortik aurrera dena egongo da nahiko zentraturik Euskal Herria plazan. Bertan estalpe handi bat jarri dugu, karpa handia, eta bazkariarekin hasita, gero bazkalostean ibiliko da Tonic Rocket izeneko musikaria, eta 6etan abiatuko da desfilea. Desfilea iaztik onat izaten dena bada karroza batzuk prestatu, kuadrilen artean, eta bestelako ehauteri mota. Ez da txolin edo hoize, bai, ez dugu ahaztu berrezar hiriko giroa izaten duela, eta batez ere bultzatzen dena bada beste batzuen parte hartzea, batez ere jende gaztearena. Orduan hor bakotzak bere orgak, bere karrozak prestatzen ditu, eta ibilbide bat egiten dela. Ibilbide poteoa izaten dena, eta bertan karroza batean DJ batek musikaz lagunduko du ibilbidea, batukada batek ere parte hartuko du, orduan, giro egongo da. Giro eta koloretsu, eta gainera, bazkaria eta gero, nolabaiteko giroa egongo da. Gero segida ematen zaio horri, 8:30 eta karpara behin itzulita, herriko gaiteroak joko dituzte, egingo dituzte dantzatzeko pieza batzuk, 9:00etan zezenzuzkoa izango da, horrekin baita ere nolabait aurrei begira, baina aurren programazioarekin bukatzeko, zeren hortik aurrera izango da 10:00etan pizza batzuk afaltzeko, emanatuko dira bertan, eta gero gauerako 10:00etan joko du Fidel, orkesta gizonak, eta ordu bitatik aurrera baita ere beste DJ batek musika jarriko du, karpa horretan bertan, orduan gaueko martxa. Eta adibidez, pasaren urtearekin konparatuz, badago berrikuntzaren bat edo aldaketaren bat? Iaz egin zen aldaketaz, Iaz izan zen igual lehenengo aldaketa. Lehenengo urteaz, herri kolektibo batzuk hasi ziren antolatzen, batez ere desfile mota hau. Lehen egiten zen nolabait txolinen maskara da, berriro errepikatzen zen Berriozarren arratsaldean. Eta hauek nabaritzen zuten horiendako giro falta zela, batez ere bazela aurrendako edo familia formatoan. Eta hauek nahi zutela zen bestelako hori da. Bakotzak berea prestatu, karrozak direla, bere mozorroak, eta orduan lehendabiziko urtez iaz atera zen, eta esan behar da, jende aldetik oso ongi funtzionatu zuela, gazte asko parte hartu zutela, orduan bestelakoa. Hortan, nabaritu genuen baita ere, azken finean txolinen presentzia ez zela herrian nabaritzen, badugu herriko pertsonaia edo jauteritako pertsonaia, eta soilik alde zaharretik edo menditik ibiltzen da ostiralean. Horri begira, aurten egin dena, bada 11:00etan, eta aurrei begira batez ere, aterako da goizean, iaz izan etzena. Orduan, oraindik ere formato berrietan moldatzen zabiltzate. Zertan duten onura eta zertan agian akats edo hutsen bat, eta horiek nola konpontzen ditugun. Noski saiatzen pixka bat ez, tradizionala mantentzen, baina gero ere moldatzen herritarrek eta gazteek. Hala zela. Orduan, oraindik ere nolabaiteko probetan eta beti ere balantzea egin eta ikustea zer daukan onik,
eta zer konpontzeko edo beste proposamen baten bila. Bueno, behintzat zalantzari gabe adin guztientzako badaude jarduerak, ez da? Bai, hori da asmoa, eta bai, pentsatzen dugu, asmatzen dugula adin guztiekin. Hori, faltarik nabarmena bazen aurreko urteetan gazteen parte hartzea, eta iaz bai bermatu zela, Bazkarietik hasita eta hortik gauera arte oso ongi funtzionatu zuen. Orduan, giro hori bermatu da. Mila esker, Fermin, kontatzeagatik guzti hau, eta jendeak animatu nahi badu, ez, Berriozarrera etortzera? Horiz, aukera badauka. Nolabait pertsonaje historikoak eta bestelako iauteria herri modukoak nahi duena, ostiralean badu aukera, eta juergarako eta mozorratzeko edo nola ere eta nahi duenak, larun batean aukera bat baino gehiago. Mila esker, etortzagatik, eta oso ongi pasa. Mila esker. Bukatzeko ikusi dezagun aste hontako agenda. Gaur, nahi dudana izaterik banu izenburuarekin, ipuin kontalaria egongo da Antsoaingo liburutegian. 5 erdietan 3 eta 5 urte bitarteko aurrentzat eta 6 eta 4 6 eta 12 urte bitartekoentzat. Bestalde, Itxu kolpeka liburuaren aurkezpena egingo da 7 erdietan Karrikirin Alfontso Gartziandiarekin. Eta beranduago, 8 Euskaldunon biltokian, hitzaldi zikloa egongo da, udal txiki, udal handi, antzekotasunak eta desberdintasunak izenburuarekin. Hizlariak Arantxa Martinez, Ultzamako alkateoia eta Joseba Siron, Iruñeko alkateoia izango dira. Bihar, Nerea Erbiti eta Eskola Ergatiboa ikuskizuna egongo da Mendillorriko Zibiboxean arratsaldeko 7 erdietan. Eta pixka bat beranduago, 8 zortziko maldiko bertso saioa eta afaria izanen dira Zaldiko maldikon. Ane Zuazu Bizkar, Asier Galartza, Alaia Martin eta Irati Majueloren parte hartzearekin. Ostiralean ere, baina 8 hasita, liburuak irakurtzen dibertitzen gara irakurle taldea elkartuko da Zaldiko maldikon Irati Elorrietaren Neguko argiak liburua aritzera. Larun batean, etxerik txikien antzerkia eskainiko da Atarrabiako kulturetxean, arratsaldeko 6 eta 3 euroko sarreraren truke. Larun batean ere, baina iluntzean, 8 aurrera, Eskabidean, Baizera eta Pirat Sound Systemen kontzertuak egongo dira Totemen. Sarrerek 10 euroko prezioa dute online edo 12 eurokoa lehiatilan. Igandean, Iruinkokoa Iruñako inauteria ospatuko da egun osoan zehar Alde Zaharrean. Eta arratsaldean, Hansel eta Gretel antzerkia egongo da 6 Antsoaingo antzokian, 4 euroko sarrerarekin eta 6 urtetik gorakoi zuzendua. Orain eta gaurko saioarekin bukatzeko Lier taldearen bideoklip berriarekin utziko zaituztegu. Mila esker eta bihar arte. Azidozko ametsak garrantzi izan daitezke kolpetik esnatzean